Umeentzako tailerrak, dantzariak, bertsolariak, txaranga, pintxopoteoa eta txistu zaparra da Irungo udalaren aurrean. Festa giroan, San Martzialetan udal gobernuak, txosnak eta kontzertuak Mosku auzotik Fikobara eramango dituela salatu dute herritarrek. Jaiak herrian, ez Fikoban, lemapean. Egiten ari diren obren erruz, plazak ezin duela inbeste jende hartu dio alkateak. Baina San Martzial egunean leku bera preste egongo da alardeetan parte hartuko duten 9.000 lagunak hartzeko. Are gehiago, ordurako plaza garbi egongo dela ziurtatu dute obrako teknikariek. Udalak akordiorako borondaterik ez duela eta jaigunea plaza inguruan jartzeko aukera aztertu ere ez duela egin diote auzoko ostalari eta herri eragileek. Hirigunetik kilometrotara dagoen eremu itxi eta inpertsonala da Fikoba. Eta azpiegitura erraldoi honi erabilera eman beharra ikusi dute erabakiaren atzean. Baita, festa Moskutik ateratzeko aitzakia ere. Jaigunea herrian mantentzearen aldeko kanpaina eta webgunea martxan dute herritarrek. Bertara bideo laburrak igo dituzte irundarrek, aldarrikapena eta jaia oinarri. Eta udalak bereari eutxita ere, jaietan Mosku bizirik mantentzeko ekitaldiak prestatzen ari dira dagoeneko herritarrak. Zergatik horren urrun, zergatik Fikoba, festak ezote dira gu gozatzeko ba. Harriak altxa eta zorroztu aizkora, eta joan gaitezen iturri ondora. Jaiak ez ditugu nahi auzotik kanpora. Jaiak ez ditugu nahi plazatik kanpora.